Bueno, eta zer moduz azte burua? Ba nahiko ondo, joan naiz mendira lagun batzuekin, txil, zuk zelan? Ongi, ni naiz ondartzara. Bai, bakizun horriko zinun? Aitziber. Gure klasikoa. Ni batio, aitzibertu. Ja, oza, joan zenean kastera kanpora. Atsedenaldiak motz geratzen ziren. Tranbia zen gure topaleku. Institutoan beti ginen elkarrekin. Parke hau gurea egin genuen. Ez ditut ahaztuko osteguneko gure kafeak. Aba, Itziber, zelan? Ondo, bai. Uste egon naiz orain naneekin. Bai. Naiz honez baita etorti betiko parkera kafe bat hartzera? Bai. Perfecto. Jo, eze ondo. Ale, agur.